Urteko militantzia berba funtzionatu da. Zerreko goza, izan militantzia berba funtzionatu. Aktivismo politikoa, parte hartze politikoa, bueno. Asumatu genuen kezka hori, ba, zegoela, ez nola bai, militantzi ereduak, ba, ez baian, ez? Ba, zeudela kolektibo ezberdinetan. Herri mugimenduaren kezka beti izan da, ez? Aktivismoa zelan bultzatu, aktivismo politikoa zelan bultzatu, eta baita ere, ba, zelan antolatu. Zelan urbindu algaren gaur egun, Euskal Herrian, ba, ez dakit, ez? Osasungarriagoa, askatzaileagoa, eraginkorragoa, orekatuagoa, izango dan militantzi ereduetara. Zeo zelan, ba, argi ikusten dugu hori dela etengabe, revisatu edo begirada kritikoz, ba, landu behar den gai dela. Garrantzitu egiten zitzaigun ere, iraganarekiko ere ez egitea irakurketa bat. Da, begirada kritiko bat egitea, baina ez egitea irakurketa bat. Honek ez du balio, hau zar geratu zaigu, kajoian gordeko dugu, eta zerotik abiatzen gara. Zarri begirada asko, genokala kanpora begira. Ez? Eta zeo zelan barrura begirako hori, ez? Ere aztertu behar genuela, edo gure ustez garrantzia eman behar geniola barrura begirako horrez. Iruzte zitzegun ez dela bigarren mailako gauza bat ez. Zelan sentitzen gara gure militantzian, ez? Zer ematen digu, zer kentzen digu, nun daude oreka eta desorekak, zelan elikatzen dugu gogoa, militantziak ba, nolabait trebakuntza edo alduntza bat dakar edo dakar. Ziurtzat eta ontzat ematen den zerbait da, ba, bueno, ba, egin momentua direla kolektibo eta sare horizontalak, asamblearioak, oso egitura formala eta hierarkikoa ez dutenak, eta hori. Eta hori oso garrantzitsua, konsideratzen da, ideologikoki garrantzia handia ematen zaio, baina ikusten genuen, ideologiki ematen zaio garrantzia ez da torrela bat, gero horren zaintza mailarekin. Eta ditugun tresnak, mekanismoak eta arreta maila horrekiko. Hain garrantzitsua konsideratzeko, gero nahiko diskuidatuta daukagula askotan. Askotan formalki ez dago egiturarik, baina informalki egon daiteke egitura hierarkiko bat. Talde esateko, balandu behar da, talde bezala. Ez da pertsonen multzo bat, beste gara ez. Egin behar ez. Gauzak egin behar dira, egin behar dira. Eta egin behar horien artean beti da kanpora begira, zerbait, nolabait. Baina barrukoa eta barneko ezio hori, bueno, ba, horreratzen da. Orduan ikusten ari garena da, bueno, ba, ez, ba, edozein kolektibok eduki behar duela ere, bere jardura politiko baten barruan, ba, talde bezala zaintzeko aktivitate batzuk, jarduera batzuk, dinamika batzuk piztu eta elementu hori ere, nolabait, jarduera politikoaren baitan kokatzea eta garrantzia dutea. Zelan antolatzen gara, zelan egin nahi dugu, hau, ez? Zelan horri, nolakotasunari, ez? Hau da ez bakarrik zertarako edo helburu horiek, ez? Gure asmoa da izan, zeu zelan izatea, bueno, gogoeta bat egingo dugu, eta hau da, 21. mendeko militantzi eredu perfektua. Gure helburua gehiago da, zeu zelan, gogoeta hau egin, baina, karo, agian ez dut aipatu, gogoeta honekin batera, guk sortu nahi dugu tresna kutxa bat, ez? Orduan, zeu zelan helburua da, tresna kutxa horiek eta gogoeta hori eskaini, Euskal Herria osatzen duten herri kolektibo, herrigintzan gabiltzan kolektibo ezberdinei, nolabait, beraiek, baliabide horrekin nahi duten prozesua abiatzeko. Zuek lantzen dituzuen talde dinamikak eta horrela, horiek batu daitezke programa informatiko libre batean, eta eskaini gainerako kolektiboei ere tresna bezala, euren asanbladak, euren bilerak, ba, modu dinamikoago eta horizontalago batez burutu dezaten. Ohartzarena, ba, eraldatu nahi dugun guzti hori, ez, nahi dugula herri askeago bat, herri anitzago bat, herri parekide bat, eta bar, baina
txauzelan gubeu, ba, jendarte horren frutu beba garela, eta ohartzea basarri kolektiboki antolatzen garenean guzti hori burrukatzeko, baina nahi gabe nola sarri eredu hegemonikoa den hori ere ba berrelikatzen dugula sarri gure funtzionamenduetan, gure egoteko eran eta bar, ez. Orduan, askotan borondatea izan arren horri aurre egiteko irutzen zitegu borondatearekin ez dela nahiko, ez. Orduan zeuzelan be ba tresna ezberdinak sortu behar genituela guzti hori aldatzeko, ez. Bai, orduan, animatu behar dugula jendea, eta gure egun pasipatu behar.